Ongietorriak, beste behin, ikusentzule jada maiteok, zautelaren bigarren saiora. Gaur gurean, bekerako txartela, kasi-kasi, seguru ezpada, lortua duen, sustraiko lina, urruñarra. Hogeita hamabost urteko bertsolaria. Ongietorri aurrera. Eskerrik asko. Eta zorionak, horrekin hasi beharko dugu, ez? Igandean amurrion saio ona, entzuleok behintzat gozatu genuna, rekonozitua eta tranquilidade bat emango diguna, ez? Hilabete honetan. Bueno, ala espero, tranquilidadea behintzat atzera begira, eta espero aurrera begira ba, tximileta batzuk ematea sabelean, hori ona delako lanean segitzeko, eta ona delako bueno, egunero jeki eta zure buruari zeregintxo bat eta hobetzeko grina hori itxasteko. Aurreko astean, miren arte txizak genuen, da alaxi galdetu nion, asko entrenatzen aritu zea, oikoa, eguneroko ariketa hori zeintzu dira? Ni ez dizut ezurrik esango, nik lan asko egin dut eta ez txapelketa ontara begira bakarrik. Orain dela urte bete Iparraldeko txapelketa bat euki genuen, ura ere prestatu nuen. Nabaritu zen, fruituak eman zitun. Bai, eta nik hau dena bide bat bezala planteatzen dut eta saiatzen naiz. Ez bakarrik txapelketarako, plazarako ere, nire burua zorrozten, jakinda urte osoan ezin duzula egon turra korritzeko moduan, baina bai gutxiengo maila altu batean, ez? Eta saiatzen naiz, esperientziarekin ikasi dudalako, ba bersotan esprinak baino gehiago funtzionatzen duela epe luzerako arnasak, ez? Ta, bersotan esan dut, baina esango nuke sormen lan gehienetan, ez? Ez dakit, osea, iruditzen zait, lantzen duzuna digeritu egin behar duzula plazara atera aurretik. Osea, nik aurreko txapelketetatik atera izan dudan ondorio bat da, askotan txapelketetak gero eman dizkidala fruituak lanak, seguraski txapelketa garaian dena ingurgitatu nahian ibiltzen garelako, baina oraindik digeritu ez duguna kantatzea oso zaila delako, ez da orduan. Bolada bat saiatzen naizena, arnaz luzeagoko zerbait bezala hartzen, egunero sartzen zerbait barrura, eta bueno, konturatzen naiz, digeritu ala joaten dela ateratzen. Igual ez zaizu ateratzen zuk nahi duzun saioan, edo zuk nahi duzun momentuan, baina konturatzen zara, perspektiba pixkatekin begiratuz, koskak iotzen bazoa zela, ez, eta hori da nik uste ibilbide baten egin behar dena, bai. Nik ulertzen duan bezala behintzat. Bai, azkenean saio batera jokatzen dira, badakigu ausazko gauza asko daudela, baina entzuleak behintzat eta epaileak eta norberak ere pentsatzen nabaritu egiten du, ez, egindako lan horrek, ez, egunaren arabera, gora beratxo izan daiteke, Amurriora salto egin da, uste dut, bentsaten zuleok bizitu genula, ikusi genuen sustrai hori, ez? Bakarkakoan zagun nuke bereziki, baina orokorrean, amarreko txikian, gauzak usten, aldeak usten, ondo josten, placer hori ematen, ez? Lortu genuen, inoiz doltxan gaban hausaitu ez dugunok ere, oso ondo imaginatzea, ez? Zein da nusai hori eta egoera horiek, ez? Bai, ez dakit, hori dena lortu baldin bazenuten, ba zorionak zuei, ez? Baina, bai, ni Amurriora sensazio bila joan nintzen. Bueno, bastidatik, gustora bat eran nintzen, zazpirun da bost puntu oinarri bat ematen dutelako, bakarkako on bat utzi nuela sinesten nuelako, baina eraberean banekien aurretik disgustora ibilitako pasarte desente neuzkala, bueno, oso lotuta topatu nuen nere burua, uste dut akats
ahondi txamar batzuk ere egin nituela, nere burua traizionatzera ere iritsi nintzela momentu batean. Eta bueno, baneukan horri buelta emateko gogoa, ez? Eta bueno, ikusten nuen ere azken astetako saioetan ba gorantz den torrela eta horrek ere ematen zidan alako, bueno, lehen esan dizudan tripako tximeleta hori, bueno, a ber lortzen dudan egunean bueno, hori erakustea, ez? Eta intentzio horrekin joan nintzen eta uste dut hasieratik estan gero brillanteago eginez edo normaltxeago, baina bai nabaritu nuela beste soltura bat, ez? Beste, bueno, behitu, libreago nire burua eta ideiak ikusi denituen, eta hori, nik uste dut, iristen zarenean gauzak ikustera, bersoak ere ezakizu zerratik hobeto josten dira, gauzak bere tokira etortzen dira modu naturalago batean, eta beran joaten da asko fluidoago, ez? Eta fluidoago duenean asmatzea ere erresagoa izaten da, ez? Eta uste dut, pixkat, hortik joan zela nire atzoko jarduna, ez? Batzutan geixo asmatuz, beste batzutan ezain beste, baina bueno, sensazionak pilatuz, eta behintzat, bastidatik koska bat gora egin ez, ez? Eta hori zen nire helburua. Orduan, zorrak itatuta zure buruakin. Bai, zentzortan bai, eta on gustatzen zaidana da zor bat kitatzen dudanean ate berri bat irekitzea beste zor batzuk kitatu alizateko, eta hori ere ongi dago. Erronka jarriz. Bai komentatu duzan, bai kanpon da, bai, batek baina gehiago esan du, ez? Puntu aldetik eskaz ez hau zezan joan orokorrean, ez? Igandeko saioa azkeneko buelta da, ez dakit epaileek ere gehiago estutzen duten, etzaigun bat ere axola, ataka baten jarri zaituzten oantxe bertan hori galdetuz, baino, bai nabaria zan, ez, batzuntzako saioa juntzan oso goitik, eta gero puntuetan, beste zerbait erakutsi ez dut zan. Uste dugu alde zaurretik ere saio batzuk idatzita daudela, orokorrean nahi nez, txaperketan, alde zaurretik nahi gabe ere puntu batzuk banatuta daudela, ez? Nik sentipena daukat atzoko edo igandeko saioko puntuazio baloratu aurretik Donibaneko eta Iruñako saioak pasa beharko diela, epaile talde berria zelako hau, ariketa berriak zeudelako, eta bueno, ez dakigu, 701 puntu horiek asko dien, gutxi dien, ez dakigu, eta nik uste dut hori urrengo saioek emango dutela puntu horien neurria, ez? Eta zure galderari erantzunez, ez dakit, nik uste dut pixkat gure kontraesanak aitortzeko ordua badela, baino gure esaten dudanean denona, ez? Hemen publikoak ere asko hitz egiten du kulturari buruz, baina txapelketa kultura deportibo utxetik bizi du askotan, ez? Eta ez dakit. Ni saiatu naiz aspaldian fase hortatik pasatzen, puntuak ongi daude, behar dira, morboa pizten dute, saltxa pizten dute, baina iruditzen zaizkit futbolean polemika bezala, ez? Oso ongi dago, tabernarako, eta zera, baina momentu bat iristen da, itzin dezagon kulturaz, itzin dezagon sormenaz, edo nahi pena baten didana da, itzin dezagon nire Ibarzabalek atzo kantatu zuen bakarkakoaz, ez dakit, nik txapelketan gaur arte ez dut askotan entzun norbait hilerokoa jaitsi zitzaion egunari buruz kantatzen, ez? Eta iristen dira biharamuneko egunak eta jendeak hitz egiten puntuak asko diren edo gutxi diren. Bueno,
Bai. Ongi dago, ez da bai da hori bai, zutukatzen, bai, bai, baina... baina importantea bestea iruditzen zait, neri... Utsitako hori, ez? Utsitako hori, eta ze aldaketa dakarren horrek, zer dagoen horren atzean, eta zentzu hortan, uste dut, denok egin barko genukela autokritika pixkat, ez? Bai, hor, Miren Artetxek aurreko astean hitz egiten zigun, da nik eskatzen nionean txapelketaren erradiografia bat edo hitz esan, edo, bueno, besta behidak orain debateak nun dauden bere ustetan, ez? Kontatu zezan, bai hitz egiten zian diskursua eta teknikaren arteko versus bat bezala, batzuek oso ondo uztartzen dutenak, edo landutakoa, baina beste batzuk, ba, gauza bat aportatu nahi hori igual, eh? Lehen etxi, ez dakit, errima sortak entrenatzea baino, beste batzuek dena. Eta holako kasua badaude, ez? Txapelketan gauza handia bereziak desberdinak utzi dituzten bertsolaria, baina gian ez tiranak pasa, ez? Ez dutenak aurrera egin. Ikuste ez du badaola ez tabai da hori, edo txapelketak bai lotzen gaitula hoietara, edo importantea da, beste modatea esan da, importantea da diskursiboki esan nahi dugun hori lantzea. Lantzen duzu? Ni uste dut, ez dakit debatea hor dagoen. Ni uste dut jende bakoitzak lantzen ditola bere armak. Ni uste dut haien burua diskursiboki indartsu ikusten dutenak, bai. Lantzen dutela diskursoa, eta haien burua teknikoki indartsu ikusten dutenak lantzen dutela teknika. Bai, bakoitza bero fuerteak, ez? Neretzat, igual topiko bada esatera noana, baina bere iztezinak dira. Gar. Nik aukeratzen dudan momentutik bersoari estetika bat ematea, aukeratzen dut, uste dudalako estetika horrek esan nahi dudanari indarra emango diola. Bai. Eta ondorioz horrek eskatzen dit lanketa tekniko bat. Nik uste dut hor dagola eta askotan mamia eta azala bere izin nahi hortan ez ote duen alferrikako edo eztabaida antzu bat pizten, ez? Nik diskursiboki pertinentea izan nahi baldin badut entrenatu beharra daukat gaien aurrean ongi kolokatzen nere posizioa zaintzen, baino entrenatu beharra daukat, nahi eta nahi ez, errima pertinenteak eukitzen, ongi neurtzen esan nahi dudana kabitzeko moduan zortziko handi batean. Bat eskutik digozten. Claro, esan nahi dut, ez da... Esan nahi dut, eukietzaket kriston tesi bat ez dakitze gairen inguruan eta diskursiboki Jesukristo nahi iruditzen zaidana, baina ez baren naiz gai gero zortziko handi batek ekartzeko edo zortziko txiki bateko egoera batera ekartzeko, alperrik da niretzat, ez? Eta talderantziz, oso rima ona baldin baduzkat, baina ez badukatze esanik. Bai. Alferrik da horretik, nire ustez, bilanketak lotuta daude, lotuta egon behar lukete. Gero, bai onartzen dizuena, bueno, erresagoa dela lan teknikoa egitea. Bai. Ez dut esaten atseginagoa, baina erresagoa. Esan nahi dut, errima familiak landu nahi dituenak, badaki zer egin behar duen. Diskurso bat landu nahi duenak, gai baten aurrean ze pentsatzen duen, bere buruari galdetu behar dionak, ba, bueno, horrez dago erantzunik. Ez. Osa, da bakoitzak ze bide egiten duen, ze bide urratu nahi duen, eta nondik ibili nahi duen, ez? Eta zein gurutan, orduan, claro, da pixkat bakoitzak ere, bere konfortere muan nun kolokatzen duen, eta nun egiten den. Hor, paradogikoki, hogeita hamabost urte eta beteranoa zera kasik txapelketari dagokionez behintzat, eta bekera behira, ez? Okerrez bana hau, bosgarren finala izango duzu hau, ez? Hau dia, 16 urte, behintzat finaletan barna. Eta beraz, beteranotasun hortan, baina nizuk galdetu nola ikuste dituzun gazteak txapelketa hontan, bai plazan ere bai, ikuste dituzu aize berriak, badatoz diskurso berriak, egiteko modu berriak, nabaritzen da diferentzia hori,
zuen generazioa definitu aldaiteke edo kontinuum baten irakurri daiteke? Ni belaunaldi berriak jasen ikusten dut, niretzat asko ikasten egin naiz belaunaldi berriaz, uste dut azken urtetan gizarte asko aldatu dela, ondorioz bersolaritza ere bai, ondorioz txapelketa ere bai, txapelketan handagon tematika, txapelketan agertzen dian gaiak, ikuspegiak ere bai, eta basate izut aurten bai, atzon ere Ibarzabal entzunez, edo Miren Amuriza zailan bakarkakoan entzunez, edo inguso Miren Artetxe ofizio ezberdinetan utzi dituen puntadak entzunez, ba, aberastu egiten zara, eta erne baldin bazaude horri edo hortara baldin bazaude, ba saiatzen zara ikasten hortik ere, eta ikuspegi horiek zure bizimoduan ze eragin daukaten ikusten, eta zergatik ez, zure burua ataka horietan jartzen ere bai, ez? Eta zentzu hortan, niretzat arnaz berri bada eta ize berri bada eta ematen dit aukera ba igual orain arte inoiz begiratu ez nien gauzei begiratzeko edo begiratzen nizkien gauzei ertzez berdin batetik ikusteko eta hori ba sortzen dabilenarentzat sekulako arnasa da beti, ez? Da, egunero gauza berdina egiten duzunean, bai. Pixkat aspertu itezara, eta zure burua ere pixkat aspertzen duzu, eta baulako ostikadak metan datozenean, hasieran hola egiten duzu pixka, baina gero esaten duzu, ze ongi, ez? Nik hau nola integratu ezakedan, ze egin ezakedan hemen, alde hortatik oso ongi ikusten dut hori. Baina, eta orduan oinengo izu galdera gaiztoa, ez? Kolpe batzuk guzten ari dian eta hemen, baina bekeko azken argazkia hainbeste aldatuko da, aldatzen da, zaila da sartzen hor, maila handi badago, hori oka ezina da, eta ezin da sartu bakarrik freskotasuna edo diskusiboki gauzak ekarrita, baina bat dago, barrera moduko bat edo zaila da aldatzen argazki hori, ez? Laurtetik laurtera. Bueno, leku bat libre dago, hori bai? Ez da asko aldatu nio naizen finaletan. Uste dut, lehenengo final, nio nintzen lehenengo finalean aldatu zirela hiru. Eta gero ostik banaka joan direla aldatzen, ez? Ez dakit, nik barrera bat dagoen, ez dagoen, ez dakit zein den sartzeko sekretua. Nik ikusten dudana da, oso bersolari belaunaldi on bat, eta etengabe bere burua berrinbentatzen asmatu duen belaunaldi bat, eta jende horre bersotan oso egiten du. Hori da lehen lehentzea eta aurten ez dakit argazkia zenbat aldatuko den, ez du maten asko aldatuko den, baina kontatu zenbat final dauden, benen artean. Eta nik uste sekulako final pila egongo dela hor. Metatuta eta ez da kasualidadean ere ustez, eta barrera dagoen segurazki mota askotakoak, ez? Genero barrera igual bat da oso argiki ikusten dugun azkeneko argazkian, ez? Txapelketare hasi izan eta bat ozela emakume eta gero azkenean, ez? Baina bai dago adin edo bueno, trajektoria barrerak eta bueno, azkenean, ez? Bada lehiaketaren punta, ez? Nolabait bek, baina horrez da jokatzen dana ere, ez? Bai, gero, igual bekerako daun barrera definitzen duzun hori o langa hori ez dago plazarako. Nik ikusten dut jende asko finalera iristen ez dena, plazan asko da bilena.
Are gehiago nintzateke harrituko, aurten final erditan gelditu den jende batek, urrengo urtean finalistek bezain bat edo plaza gehiago egitea. Bueno. Bai, eskaparate hon bada, eta nik uste asko disfrutatu dut ezagutu ditu laguntan ere, ez? Beste batzu. Bai, horregatik, esate izut, ba, sentipena daukat eraberean, ba, bale, ba, langa hori horre ongo da, ba, argazkia asko aldatzen ez den bitartean, ba, ba, kontrakoa defenditzen bazaila dago, baina bai ikusten duela, plazako enbutua gero eta irekiagoa eta eta ba, iruditzen zait orain dela ni txapelketan hasi nintzenean 2001ean semifinaletan destakatuta ere plazara sartzea etzela hain ez dut esango erresa, baina eta orain, ba bueno, ba tipologia, plazan tipologia askoan iztu delako, bueno, antolatzaileek berrikuntza ere estimatzen dutelako, edo X arrazoiren gatik, ba, iruditzen zait, jende batek bere aukera aprobetsatzen duela, eta hori oso interesgarria iruditzen zait, jende horri askatasuna ematen zaiolako, edo behintzat, ez da bekera sartu behar naiz, edo bestela ezin dut plazako bersolari izan. Bai. Irakurketa kontrakoa da. Osa, izan nadin ni, izan nadin nahi dudan bersolaria, eta hola, bueno, ongi ateratzen bazaizkit gauzak, jendeak deituko egit, nahiz eta finalera bai, sartu, ez? Eta hori oso interesgarria da, uste dut artistikoki bestea baino askoz interesgarriagoa dela. Bueno, kontua kontu, eta zer beste munduko zer espada pasatzen urrengo saioetan, zue izango zera beken, izten joateko ze plan, ze helburu daukagu, zer utzi nahi du Sustraik, eta nola gozaraziko gaitu entzuleok. Nik txabelketa honetan gorantz natorren sensazio bat daukat, eta bueno, era berean badaukat arantza bat sartuta orain dela 4 urtetik hor, bueno, orain dela 4 urte ez nuelako nerea eman eta ust, aurten sailkatzen baldin banaiz azkenean matematikoki eman nahiko nuke neretik, ez? Ta uste dut 4 urte hauetan bersolari bezala aldatu naizela, uste dut. Xilabako txapelan bersolari hobe bat naizela orain dela 4 urtekoa baino, definituagoa daukadala zer egin nahi dudan. Eta horren muestra bat eman nahiko nuke eta hortarako badakit oraindik koska bat igo behar dudala, badakit hilabete daukadala aurretik eta hortarako humiltasunez eta ambizioz lan egitea tokatzen zaidala. Humiltasunez, balen esaten izun korronte berri hoien gandik ikasiz, baina era berean nere buruari, bueno, exigituz. Ze, bueno, uste dut exigituz egiten dela aurrera ere bai, ez? Eta bueno, garbi eukiz beken aurreko parafernalia igual haundi sentiarazte zaituela edo sentiarazi zaitzakela behintzat, baino ez duzula zuehar bekera igo aurreko momentu hortan edo igotzen zaren segundu hortan bekek oso txiki sentiarazte zaituela ere bai, eta hori da, ba, horeka hori pixkat mantendu inbar dela eta oinak lurrean euki, eta gero banik uste dut azken 4 urtetan edo azken 5 urtetan nigan egon den aldaketa handiena, aldaketa personalez gain, igual jarrera aldaketa bat izan dela, ez? Eta igual daukadala erortzeko beldurra baino salto egiteko gogoa. Eta uste dut txabelketako momentu hontan esaldi hori bete-betean datorrela. Beitu, jabeken baldin banao, nik ja ezakater hortzeko beldurrik, osea, nik ja salto nahi dut, eta salto nahi dut
ba, albezain goren. Ba, espero ezagun, ala izatea eta gozatzea bentsat finalaz eta maitza ona jasotzea, guk gustora jarraituko zaitu, gaur ere oso gustora ondo naiz, eta ba, horren arte ez. Nei ez duen arte.